Gabon, ez gaude konforme saio berri ontara, gaurkoan Azpeitiara goaz eta Azpeitiako instituzioa dakarkizuegu hemen entzuteko 3 gauza garrantzitsu daude Azpeitian. Lagunonak kirol elkartea, herriko banda eta baserriko oiaskue labien, gaur egun bol deitzen direnak. Gabon. Gabon. Aupa horrixek. Aitor, instituzioa aztuzak saskibaloie. Oide. Partaide bat saskibaloin egiltzen. Horrein esin da. Iraurgi saskibaloia. Ez alda lagunonak deitzen, ere? Iraurgi. Lagunona futbolaek. Iraurgi. Pintxa el balon. Aroz, ordan lau instituzio daude. Zeren nik ezakit saskibaloi taldeak edo zuek bol, orain bol deitzen zaret eta jende gehiago izan dituzten haien artean. Talde hontatik pasauan zea jendeanakin futboleko talde bat eta dana atatzi da, hola. Eta saskibaloiko 3. Bilek. Bai. Zahardote iraguteko autobusa montatuta bete. Bete. Bazpareztia inoizin. Esan dugu, eneko getanik, gurrena taldean izena, Andoni, Eneko y los que se apuntan. Zerbait olako aberko. Taldea azten da duela 10 bat urte edo? 13. Baserriko oiaskue labien izenarekin? Gaur daño izen horrekin jardun dugu, baina buia horren beste urte pasatu dira eta izen horrekin ematen du ez txisteko izen bada eta jendeaz gaitu inoiz serio hartu eta baitare taldean aldaketa ugari egon dira eta igual pixkat airea aldatu nahi zen dio, cambio de aires esaten dan bezala erderaz. Orduan oin bol, bezala inizian erdeta pasatu bol, baina letra txikian bazarreko jasko labian. Baina, ez dakit, etapa berri bat markatu eta ez dakit, bol izenarekin esito gehiago deguno. Zen bizi izan duzue Azpeitiko taldeen ernazimendua, dekadentzia, eta zertan gaude orain Azpeitian? Azpeiti badago zerbait, bai, dauzkagu tiratxinaz, daude labankada, daude istilu, daude, badaude, bost talde gazte. Ez urbeltza, ez tala horten gazti baino. Eta gero ja, veteranotan, veteran hori ja baiz dala gelditzen, gu bakarrikan gauda. Punk mugimenduan, noski. Guazen denboran atzera, eta diska bat atera zenuten, zer kontatzen diguzu diska horri buruz? Andonik uste dut bakarrik konta dezakela. Bai, hau behanak. Lehenengo diska, hasi berriak ginen, formazio totalmente diferentikin, hasi berriak, eta kriston ilusio ginen indako diska bat izen zan, baina, ni bajua jotzen nun, ez nakin bajua jotzen, gitarrare berdin, bateriare berdin, eta gaur egun behituta, diskua txarra da, diskoa txarra da, pare da kantu polita bat daude, rekuperatu ditugu bakarre mate duzte, baina diskoa ez da ona. Baina, nik ilusioekin eta nostalgia batekin hartzen du diskare, abestu egiten nuen, bajua jotzen nun batera, baina, bai, hor ditudan gauza polit bat, baina, kalidade aldetik, garai hartan egiten genuna, gaur egun egiten dugunakin ez dagoena zer ikusurikan, gauza poli bat garai hartan egin genuna, hortxe gelditzen da. Epoka baten erakusgarri baita ere, ez? Taldin epoka baten erakusgarri eta hortxe geldu zan eta... Gero beste disko bat dator, jende desberdinarekin? Bai, bizio zuan aldaketatan ibilik, beti aldaketak, eta beti taldean, beti aldaketak, eta aldaketa baten ondoren, Eneko sartu zen taldean, Gorkarekin, Azkarrak taldetik zatorrena, Enekore sin oficio, Dublin, Azkauez, Paso detik talde askotatik torri zen, eta gurekin sartu zen garai hartan, eta beak ere parte hartu zuen, eta baita ere desente pixu eukidu ja, bigarrengo disko horrek Enekoren eskua ikusten da, ikusten da. Ez du nahi Eneko ez derrezatea, baina, bai. Zu lokatza nola ikusi zen un disko hori? Ondo. Aitorrek esango, pixketo beto ez, beha. Nik aldetzen dut bakarrik. Hortxe, baita ere. Etza egera zer iguzik lerezna bigarren egin, baina batez. Eta bigarren moti da oiniten egaitu gena oso desberdinek. Osea... Ez dik esan nahi hobeto obidanik, baina diferentie. Diferentie, bai. Txarro estek, Baita ere izan zen
bilduma batean, kantu bat sartu zenutena. Bai, izan laikeu kantorrokin, ostia, zozerrekin gelditu baldin bagea gustora, zerbaitekin gelditu baldin bagea gustora, gure historia osoan, kantorrekin dela bat behintzat, ez? Apuntatzeko. Kantorrek, kriston gerra mantzigun, ibili ginen iruile bete igual kantorri bueltaka, baina guretzako orain arte egin dugun kantoik onenetakoa da, iruditze zainei, kantorrek atekan bai izaleketela, pepinazo badela. Ba, igual jendi, bueno, aitzeko zeadek, erresa o detaile asko zauzkek, da ez zaukek gukit iskian beste kantukin ba zerri guzia hondik, baino nahi kanto goio dutzezik, kanto hori. Eta gero baita ere puntualizatzeko, ertentzan kaosa Euskal Herrian bilduma hortan, punk musikatiken dauken kantu gutxienetako dala esan. Ze hor bai kantu disko hori pixket oso skinhead o pixket hoi geldi usala, eta hori pixketa puskatzeko, eta egite esan disko hortako bastante kantu top dala irutze zein egin bintzat. Zuzertan gauz badeo laurok hori da, ez? Baserrikon kantu hori nagala. Neneta bai. Eta bueno, lehen diskako garai hortan nahiko jotzen zenuten, gero pixka gutxiago, bigarren diskako garaian jo zenuten, baina gero etenaldi bat etorri zen. A ber, leno, atzo honetan enekorekin hitz egiten. A ber, Basarriko jaskue, 12 urte dago, aktibo, inoiz ez du utzi. Bakarrikan pasatu dela da, bat heavy bihurtu da, bestea naskatu egin dugu, bestea Iruñara digoa estudiatzera, bestea Bialdo egin dugu, eukitugu mila aldaketa, orduan arazo egon dinen aldaketan. Eta gero punka itian eduna bilatzeare zaila da. Bat hartzen duzu, urtebeteari erakusten kanto danak, ez dakize, eta gero alde egiten du. Beste bat hartzen duzu, arekin baitare dana erakutsi, ez dakize, pasatzen dira 6 hilabete 2 kontzertu jo, eta berriro alde egiten du. Eta damaskigu, lehenengo formazioarekin, hartu genuk arrendile bat, formazio berdinarekin 5 urte egin genitun, jo bitugun, bai, 30 kontzertu nahiko ondo, baina handikan aurrea, batek aldein dula pandemia dala, ez dakize, ja ez dugu buru altzatu. Beti joan etorriak egon dira, disparate bat, orduan horregatik, etenaldi bat, igual kontzertu partetik, baina gu lokala ez dugu inoiz utzi, taldi segi indi funtzionatzen, baina gaio, nola jendik aldite ziguan, berriz batemat berrie bilau, erakutzi segiu da horrekintxe eukitzen iskiat etenaldiek, baino geldiu, baina ez da geldiu. Oraingo formazioarekin, kontzerturik emateko asmorik edo eman dituzue? Bai, bat eman di hau, ni neu estreno bezala, eta, bueno, esperientzia hona, da bain pasako hau ez da pendiente. Bera hortik horretzea ze pasakoa, baina nintzen bi hauek, goski hau da. Bat Gallartan eman genuen, bi urte jogabe ondoren, formazio berriekin, eta oin hor daukagu, baitare oinatin edukiko du, eta beste kontzertu beren bat edo badugu, baina bueno, ez, eta esaten dugun bezala, taldeu beti jendea etorri eta dator, eta orain ere ez dakigu finkatuta gauden, orain momentu hontan bai, baina lokatza jauna momentu hontan laguntzen ari zaigu. Eta gero ez dakigu, zer egingo duen, hori berak zabarko du. Beak etzai, así que... Momentun gu irurok, eta bateria behingo uste dut bilatu dugula nahi dugun bateri bat, baina gitarrakin berriroko jarraitzen dugu. Beste gitarrista galde egin zuen, eta lokatzan izan genion esku bat botatzeko, eta esku bat botatzen ari zaigu, baina esan zigun, ni esku bat botatzen ari naiz, baina noiz arte, beraz, berriroreko joantzean. Ez aldeik nahi beste talde bat aitor. Ba. Punkite jabe eta hori. Ba, ongi zaude... Punkile da betean nuek. Ongi zaude bolen, ez? Punteo eta guztia egiten dituzu, Herri, gaur, marabila zu, Ez dago izkoa talde honetan. Aituko zute gero. La hostia son hoy. Ba. Eta zu lokatza 1000 gauzetan sartu da zaude ere. Fantzine munduan ezakizema fantzine egin dituzun, eta... Bai. Eta konta iguzu, pixkat? Ni gaztetan hasi nintzen hori, musika movimentu honetan, instrumento jotzen da nipute da ez, eta iteko errezena zer nauken, fantzine mundun sartzia. Eta hori, 2012 geroztik, 2 fantzine ezberdin eukitut, Gerartekitz eta Gero Lokatza,
Eta, bueno, gero baitare Malmai Recordsekin jardun izan dut, Nandonik eta JPS eramate zeben Teletetxo Recordsen segida izentzala, eta taldetan hasita, pandemiaz geroztik gitarra jotzen hasi nintzen, eta hori, baserriko jaskukin jotzetan bezala, arroite taldiekin jo izen dut. Eta nik uste nahiko ondo resumio dutela nire azken 12 urtetako ibilbidea horiek. Baizen, bolen beste bizitza batean basulari izan zinen ere, ezta? Hori da. Bai, hori zentzan lehenengo separazioa ondile eman zanien, Andoni hori ahotzetan pasau, eta taldekide danak hori espantadan martxein ziloen. Eta bai, neu sartu nintzen bajo hasieran, Alex Bilau genuen gitarrako, eta Zuharri hasiera baten, gero Gorka sartu zen baitare, eta gero nik utzi nunien, baina eneko sartu zen, eta hoxe gero 113 eta danak grabo zituen, eta... Baina bai, naiz separau esate bateaz talde ontatik genez, azkena hauen bi disko grabazio neonitzen, Kaos Euskal Herreneko kantu hortan bai, diseinukin esku bat botatzen laguntze jo bet. Biharreneko maketa hortan diseinu eukinu. Bai. Eta lokalareko partiute, barroitekin. Hori da. Bai, beti hor txepululatzen. Ingurun ibilik, ez dala urrundu sekula. Hori da. Eta dena alderantziz egiten dudanez, ez duzu zuen burua aurkeztu, eskatuko ez zuen burua aurkeztea. Mikrofono 1, ni lokatzen naiz, hemen mai hontan gaudenetatik gizon bakarra, gizonak 100 kilotik gora pixar omen ditu, eta nik izan laiket, naizela, momentu hontan. Así que... Pisketontu nahi bai, gaztenare bai, diferentziakin, así que... Hoxe, kreatibidade eta nire gaztetasun emateko... Bueno, ni ez dakit, Andoni, ez dakit, pixket nire burua famatzeatei, baina, behintzat, esango nuke punk movimentuan Gipuzkoan oi movimentuan pixkat ezaguna, erdi ezaguna, zergatik, hori, Teletetxo Record zigilu eman genulako, azpeitin kontzertu asko montaitugulako, eta Basarreko Jasko Labianko abesleraria naizelako, horregatik ez famosue, gainontzeko danatik, baina, hoxe, ez dakit uste, jendeak ezautzen naula, hoxe. Bueno, ni nire izena Jokin, baterile, da bizio zue punka hitzen, da beti guztoko bateria jotzia, da azkeneko urtetan hori. Bateria ikasten hasi eta justu hori Andoni kaso egin, da momentu aproposa egitu zuten talde bat egin sartzeko, eta momentu esperientzia ona. Ez zara beste taldetan ibili, aurretik? Zure lehen taldea? Ara, ongi. Hori da bolen inspiritu bat. Batzuk 1000 kontzertu da besteate bakarra. Eta baita ni eneko nauk, baju joli eta hiru hau etxek aguantatzizkian ni nau pilar fundamentala. Pasako meritu pixket. Dios, eskerre asko jobi. Eta leheno Andonik esan ditun taldiez gain, Urola Terror taldien baitare parte hartuzun, gero grabako daula behan kantu bat. Eta hoxe, aipatzatien. Zer eskiniko diguzue, gaur? Gukitean punke, gui gustatzen zidukan punke. Etzaiat, guk punke, alaxe bizitzei hau, honetxe hartetze zidu barrutik, eta mi usteak gude isladiek, ela. Bai, pixketa aukeraketa bat ingenunean, uste nahiko klaroak genula, kanto berri eginda gaude, eta bi kanto berri sartu ditugu. Gero baitare Zipaio kantua, zanden bezala guztoko kantu deu, eta hori sartzi erabaki genuen. Morroi zikina. Bai, hori da. Eta gero eneko geukizun talde bat Urola Terrorreko kantoa rekuperatzen nahi genuen, baitare hori sartu deu. Eta kanto bat sartzeatik komunikabideak sartu deu. Kutsatuta zaude. Bai, hori diskoko kantu bat zen, ez da? Hori da. Baitare, ez dakit, baitare dana igual, presak aztet ezango, baina baitare esan berdeuna da, lokatza hilebete da maketila taldien. Así que, ez dakit, igual denbora gehiuki badenun, kanto berri sartu genitun. Baina hilebeten egin deudana eta guztua. Azkenean bariau bat sartu deu kanto berriek, kanto zarre emat, bertzillo mat, ez? Nire iruditzai, bai. Hola gaurko sekzioako, bariau bat sartu deula.
Baita ere hori pixkat gaur egun taldiedanan erakusgarri bat izaten. Kantu zaharrak hartu, kantu berriek, ero hori zuzenekotan bertzio pare bat, edo zea, da, bueno, tartien, olako berreskurautako bitxikerin bat. Bai, garbi zelaike bost kantu hauek, zuek esan duzen bezala, gaur egungo pasarreko jaskuen izlada bat, ez? Etorkizuneko planik baduzuen galdetzea gehiagizkoa da gian, ez da? Bai, porque etzai hau bihar zingo ya. Talde hau momentuko daik, ez? Momentu aprotxatzeik eta... Ni galdera bitit egunin beti berdine galdetzen erantzuten. Futuro incierto. Bizi momentu egon eta... Hombre! Guk laguzak hau, Andoni da billo. Ez dago. Nitaneko etortzitu gena, etorri goitu. Nitaneko amenongo gea. Ni ja ez naiz hasiko mendire guten, da eneko ez. Gu jaz gaziko kikirrinin, o ja hobi raru egin da. Guri musiki da, gu horrongo gea. Horregatik, nitaneko horrongo gea. Gainontzekue, bueltak abiltzina aldin babe, ala izangoa. Futurua, nahiko nuke nik, futurua, de una puta vez, finkatu, ja taldie, finka unitaneko mengaude. Emateunez jokine, Bai, da, etorkizen ez tio asko eskatzen, 2 urte, baina bi urte ez tizio pasatzen, hamen di hilebetea pasakoek, hamen... Ez que taldie ez deuse hilebete formazio gordiak initen. Politizengo zan, taldie ja finkau taldi, eta kantua dazkeu, 8 kanto berri dazkeu, eta erraizengo zan, diska berri bat grabatzi, Baina, kantua badaude. Baina, bueno, a ver, oporrak eta gero ikusiko deu, zer gertatzen dan, eta lokatzak zer egiten du, beharek ez daki, así que, kukutxio, así que, futuro incierto alde hortatik, baina nik eta enekok jarraituko degula, fijo. Bola hasta la muerte. Uste iritsiko garela bolen 50 urte mugara. Seguro. Eta horre ja... Bol esparrer. Azpeitia, azkoitia, eta ondoko herriko ia jende guztia pasako da, taldetik. Orduan izango ala instituzio bol. Eta hurrengoa azpeitiko udaletxea hartzea izango da, Hori izango, jendia bagea! Bueno, orain jotzera tokatzen dena, zuzenekoa, beraz, orain, zuekin, bol! Malda ugari eta milaka oztopo
te quedas. Enterrado eternamente, no es condena suficiente, porque solo merecerás Gritos de rabia y de venganza y potencia de indefensión. Restos de sangre en el suelo, lágrimas de odio y de dolor. Gritos de rabia y de venganza y potencia de indefensión. Restos de sangre en el suelo, lágrimas de odio y de dolor. Lágrimas de odio y de dolor. Lágrimas de odio y de dolor. Lágrimas de odio y dolor. Hay que acabar con ese cabrón. Egunkaria zabaltzerakoan norpegia ilundu zaizu. Nortzak edatu kontainiotan politikarien ahots horri hauek irautzalarien. Komunikabide hauek estatuaren menpe daude, beraien arma honenak zeharo kutsatua zaude, zeharo kutsatua zaude. Telebista ere
Esker mila Azpeitiatik datorren bol edo baserriko oiaskue labien taldeari eskaini diguten emanaldi honengatik. Eta gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gaztetaz gaude konforme, mundu garbigo bat bizine genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gaztetaz gaude konforme, gaztegera gaztetaz gaude konforme.